zenbat auzokide, herritar, ezagun, gogaide zein etxaikutun. Zenbat lagun kendu dizkidaten biztatik, kontuak egiten ditut. Jabetzen naiz, urriko horrela bezala, arratsaldeko umezarata kalean nola, paisajearen bazterreko osagai naizela ni ere, soslaia urruneko argazki batean, etorkizun zabal eta helgaitzari ertz lausotu batetik kirika. Arnasa hartu hiru aldiz, eta letrak lerro-lerro paratzen jarretu dut. Oraindik hemen nagoela, esaten zidaten nire atzentakatekoek. Gela datorkit begien parera. Atea gero eta paperna hasiak non nahi. Aurpegiak, keinuak, ahotsak, eta izendegi amaiezina ondoren. Nire baitaren desabitatzea antolatua salatu nahi dut, baina ez dakit zein bulegotara jo, nondik ekin, nola galarazi, jario, gera ezin hori. Jendea indarrean daramate. Era txarrean ari zaizkit ateratzen, kirioetatik, barrenetik, neure azaleko usainetik libratzen, ezurretatik, itzala arrastoak xagutzen, irribarren orbanak, fereka utxien koskak. Dentistaren doitasunez ari zaizkit, ondea makinak barrunbeetan ken eta ken, neu naizen biltzar mordo mailatu honetatik ken eta ken, ken eta ken, eta lotzatu egiten naiz. Jendeak igarri egingo baitik, barren gustu hori, begi eta gorputzuan igeri. Nire baitaren desabitatze sistematikoa salatzen dut. Ezin dut onartu erauntzien mende bizitzea ekaitz handi bakoitzak zer ostuko eta gero hondakinen artean erreskatatuko dugunaren itxaropenez ibili beharra beti. Ez dut naizena baino gizaki desabitatu gagoa izan nahi. Lotxa ematen dit, jendeak eguna, joan eguna etorri batera eta bestera barrena utxik nabilela, begietan, antzemateak, edo ibileran, edo hitz egiteko moduan, auskalo, lotxa ematen dit. Jendea ateratzen ari zaizkit barrutik zu hartutako hotela banitz bezala. Ateak ostiko kale hartu eta aurrak izutzen dituzte. Enaiz eskailera utxia, enaiz mehatzea abandonatu bat. Neure urratu eta joskura traketxekin nahi ditut neure egunak bizi. Eta inor nire barrutik erausteko kontuak egin. Banan, alerik ere oharkabean joan ez dakidan. Ale bakar bat ere oharkabean joan ez dakidan. Hemendik aitzina. Nire barrua usteko nazioarteko konplota salatzeko etorri naiz. Eta badakit, egin beharreko kalterik handiena, egina dagoela. Berandu izan litekela. Desegindako harimak onera ekartzeko. Berandu izan litekela. Galdutako asko. Ez direla sekula entzuliko. Naiz eta halako batean, akaso, batek daki. Gu, edo beste batzuk. Zoriontzu izan. Baina kontatzen hasten bazait, galdua naiz. Kontatzen hasten bazait galdua naiz, hor dago nire indarra, horretan da nire izatea bera. Esan dezadan. Aritmetika humano bat galdatzen dut. Nor dago bere sasoian eroso. Kontatzen hasten bazait, nireak egin du. Se fini. Akabo. Kontatzen hasten bazait,